Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Ongi etorri, Paloma. Eskerrik asko. Gaur Paloma etorri daukuk invitau hemen goiena telebistan, gure podcast dakandako, beste hausak, ez? Hori da, beste ahotsak. Bai, hori da. Paloma, ongi etorri, ze moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Bana, poste naiz, Oso ondo. bai. Paloma, norra Paloma, eta nondik zatoz, eta noiz iristen zen Euskal Herrian. Begira, Paloma da emakume migratzaile bat hemen, ez? Mexikarra. Ni behin pentsatzen hauen pertsona bat niz dela, pertsona, gero emakumea, eta, suertau dabe etorkin izatia, ez? Baina hemen oso klaru daukot, jente askok ikusten dabena, karra isa edo lehengo gauza da, etorkin bat, ez? Etorkina, emakumea, ama, eta gero pertsona. Hori, mexikarra naz, orain dela 6 urte, etorri nintzen Atxabaltara bizitzera, ama naz, 3 seme alaba ditut, nire zenarremengoa da, Atxabaltakua, eta hemen hau, zuekin, hemen gonbidatua naz. Etxian be horre kultura arteko tasun baten bizizatez, Mexikoko kultura, ez dut zautzen nik asko. Mexikoko iturak, egongo dia bat baino gehiago, eta anitzak me imagino. Eta zela bizi dozu hori etxian zenime alabekin eta bi kulturen arteko lotura, ero Mexikora be joaten zatez. Bai, guk eskerrak daukogu aukeria isa urtero juteko Mexikora, eta hori guretako bai, opari bada. Ze ondo. Bai. Lagun etorkin asko ditut hemen, eta danek ez daukia aukera hori, ez? Bere herrixara juteko, noiz behinka. Eta nola bizi dugun etxian, ez dakit naturaltasunez, ez? Eta laitasunez. Holan bizitzen dut nik, baina bai, badago, garai baten seme alabek daukien tarte bat nun ez dakite esaten zedien, ez? Hemenguak, Atxabaltakuak, mexikarrak, ez mami, ez, ni bertakoa naz, ni Atxabaltarra naz. Baina mexikarra be, bazara, bai, nik uste dut... Identidade horren eraikuntza, ez? Bai. Horre egongo da ezberdintasun, nabaitxa, ez? Gube ondiokan gure seme aurdia. Justo laminek atzu 11 urte bete zitsuan, orduan, karo, beste etapa baten, igual nerabe zaroan sartzean, igual horbe aldaketa batzuk. Hone begube binkulua txikitatik dauke Senegalekin, elkartia beste, baina, karo, suposatzen du horbe egongo da aldaketa, ez? Haurtzarotin nerabe zarora, hor salto horretan, gatazka, barne gatazkak, ez? Hori da, beraien identitatea, ez? Eraikitzerakuan, gainera, talde baten barruan, hemen kuadriak ze importante diren, ez? Orduan, claro, pertenentzia sentimentu hori garatzen danean, oso, nik uste dut bere baitan, sortzen dan gatazka edo, ez? Eta urrero zia zor zuen herriak, eta, ze kultura disberdina da amengoak, ez? Bai, hor nabaritzen da asko, nola gu, eta ni neuk ere, hartzen ditut gauzak, ez, ohiturak, batez be, denbora kudiak eta esango naukenik edala talka handixena. Ze hor Mexikon, ez gare hain riguroso puntualitatearekin, edo planekin, ez? Gutxi hau oporretan baldin gauz, ez? Orduan, igual itxen dugu plan bat bisarko, baina gozaltzen gabiltzala, luzatzen da la tertulia, eta igual plan hori, hor bertan bera gelditzen da, baina inork ez dau ardura hori sentiruten. Baina nire zenarrak sentiruten dau, eta egoten da, hola. Eta bai, batzutan be, seme alabek nabaritzen dute hori como, ez? Gatazkatxo hori, ez? Hizkuntzak eta hori moldatzen da, ez? Herrera da, o mexicano,
Bai, bueno, espainol, bai dauko beste kututxu batzuk eta, dialektuak, baina... Auskotasunean. Auskotasunean, bai, eta hitz konkretu batzuk aldatzen dira, baina bestela, bai. Oso ondo, eta bueno, eta ona etorri, eta euskeraz nahiko onden moldatzen, ez? Nahiko ondo. Bueno, nahiko baino beto, ez? 15 urte hemen joateko zela izan zan hori bilbide hori euskera animatzeko, ero ikasteko. Bai, gauzia da, nik entzun nauen nire lehengo euskarako hitzak oso momentu goxo baten. Osa, nire zenarra ezagutu nauen Mexikon, oain dela 20-21 urte, eta, klaro, maite mindu nintzen, eta orduan berak abesten zidan, hau Mikel Laboaren abestisa ez, maite ditut maite, eta... Romantiko. Niretako euskarazan maitasunaren hizkuntza, ez? Ordutik neukan hor, ikasin biot, hizkuntza hau, ez? Gainera, guk elkar ezagutu gauen eta segituan jun ginen Txinara, eta hor bizi ginen 4 urtez. Abitu. Eta hor euki gauen gure alaba nagusiena, ez? Eta orduan nik entzuten nauen nola nire zenarrak egiten zion berba, euskaraz. Eta noski oso era maite korrean, eta zan oso goxua, hizkuntza oso goxua. Oso erakargarria niretako. Eta orduan, oindela 6 urtea llegatu nintzen, urriaren 2an eta urriaren 6an euskaltegoan neuen ja. Ikasteko prest, bai. Ondo. Bezala, kalian umiakin euskara erizegi duzu, Ez, zenarrak itxen dau euskara, eta nik itxen dut gazteleraz eta nire kututxuaz, ez? Eta hori, nik uste dut hori oso importantia da, danok, nork bere ama hizkuntza transmitirutia, ez hor oso argi daukot, eta bai hori defenditzen dut asko. Betu oinoin, ama hizkuntza termino erabili dozu, ez? Eta justo horre balankidekin izketan, hobeto dala esatia etxeko hizkuntza. Baina nik uste dut ez, ama hizkuntza dala, ez? Nik uste dut transmisio horren garrantzia amak daukogula. Osa, mamadun kasuan oso gutxitz egin die beran hizkuntzan, eta ni badakit Senegalen biziko ezagoa ginen, nire barrutik euskaraz itxia urtengo jatela, ez? Egon. Orduan ama hizkuntza termino nik uste mantendin bedala. Ze dauka hor beran pixua, ez, ama hizkuntza. Eta oso importantia da, afektu azkenean erakusteko momentuan, zuk adibidez askotan osarretzen zanean, zela botatze jatzu, bronkia, zure hizkuntza botatze jatzu, ez da gulertzen, sorte ez igual. Baina da instinto, ez, barrutik urtetzen jatzuna da zuria. Orduan hor nik uste dut oso onden dozula, ez da ulertuko asko, ez da, txik dozu eitzen ez da ulertuko jende asko seguramente, ez? Umiek euskera jakin da inondo, zera txikitxozu gaztelera seguro galdetu dutzuela askotan, ez? Bai, eta nire erantzuna da, nik zu bezala, zu jungo bazina Txinara edo Japoniara, eta ontsen bertan esan dezu bai, ez? Bere herrian biziko bazina, euskaraz mintzatuko zenuke, ez? Bai, sortze jatzuna barrutik, bai. Hori da. Orduan nik niri hori irtetzen jat, eta nik gure dut nire amarekin berba itxen dutenian, gure hizkuntza. Aquí un melón garrantzitsua, seguramente, zure hizkuntza gaztelera izan beharrean, izango balitz, berdin zait. Ketxua, izango zan, maravilloso jendean zate, zuk hizkuntza hori transmititzia zure seme alabei. Baina ja gaztelerak hemen daukan kutxu horrekin, ez da negatibo bezala ikusten da, ez da pena bada, azkenean bada zure hizkuntza, zure ama hizkuntza, eta zure seme alabei transmititzun barruko hizkuntza, ez? Orduan hor badago ezberdintasun hori, ez? Bai. Eta batzuetan, entzun, ez dakitzainek esan zidan, zepena ez, gaztelera izatia zure ama hizkuntza eta ez Mexiko bertako hizkuntza bat ez, eta jolin, bueno, oin hausnartzen bot, igual, baino
zeatik, ez? Osa, zeatik lotxatu behar naz, edo zeatik, ez dakit, osa, tokau jatena, tokau jat, eta... Bai, hola bizi izan duzu, eta Hori hola da. sentitu duzu, ez hori importanti, Bai. nabarrutik. Ez dakit, ez dut entzun, oza, entzun ditutela, ez dakit entzun duzuen zuek lehendakarixan hitzak aurtengo urte amaieran indaben. Nik iruzkinak erakurritut horri referentzia ditzen, baina ez dut entzun beran, baina bai eskatu dut zen migratzaileei, bueno, pauso bat beharrean, bi pauso ematea aurrera, pixkatez exigentzia, eta nik ustotula euskera ikasteari buruzko, bueno, exigentzia hori ero, ez? Animatzen ez dakit. Pixkatxo, ez dakit zan momentua gainera, urte maiorko diskurtzuan horrez, emigrantiei zentratzia, eta gainera hori eskatzeko. Ez ikusten dozue hori zuri begertau jatzu, ez? Oriontzia euskaraz ikastea gaitxe, seguro beste begira batekin zela bizi izan dozue zuek hori. Nik hori biziari naiz momentu honetan ze kap ikasten ari naiz mun, eta justo gabiz euskara eta euskal kulturaren transmisioari buruz berba itzen. Eta bai dau, nolabait urgentzia bat transmitiruteko eta bizi berritzeko euskara. Eta niri oso zilegi pentsetan jat eta beharrezkoa. Hala eta guztiz ere ez jat pentsetan etorkinok daukogunik horren ardura guztia hartu beharra. Hori alde batetik eta bestetik da modua, ez? Zuk esan dezun, esaten dozuna, ez? Osa, ze era itxen da neska era hori, ez? Nik uste dut, bai dale gisa, realitate demografikoa dala momentu honetan etorkinen beharra da hola, ez? Bai lana aurrera taratzeko, baita azken finean hemen umiak, ez dia ikusten etortzen dienik asko, ez? Urrengo belaunaldietan. Orduan, bai nik uste dut aldaketa demografiko horrengatik dabiz behin eta berriz errepikatzen etorkinok daukogula kompromiso hori edo azebetetze bete behar hori, ez? Ez dakit nondik noraino eta zeretan egin behar da hori. Ze azken finean, ni benetan pentsetan dut euskara badala altxor bat eta badala zaintzeko hizkuntza bat eta maitatzeko hizkuntza bat beste guztiak bezala. Baina, prozeso honetan ez dugu aztu behar, nire ikuspuntutik, norberaren ama hizkuntza errespetau inbia da bai ala bai. Ezin da hori albo batera itxi. Eta gero igual berak eskatzen bau lehendakarixak ez esfortzu hori, igual medioak. Hori da, baliabideak ez. Euskaltegi gisa badago, baina gaur egun nik uste dut ordain duzkoa dela oraindik ez, zero hasiko dia doaintza. Aurreko ikasturtea ez oindela bi, egon nintzen ze bat ataratzen, eta da 400 euro inguruan, matrikula, eta gero aurrera ataratzen bozu maila, erreskuratzen da portzentaje bat, ez? Baina ez da hain merkea, egisa da, badaz beste hizkuntza ikasteko askoz garizteagoa dienak, baina, merkea ez da, eta gero exigentzia, ez, klasea joateko exigentzia maila oso altua da. Lehengo bi kurtsoak behintzat, badire isaigunero, astelenetik ostegunera, bi ordu. Ordun, lanean baldin bazabiz, nekeza da ja. Txandak, beste. Eta gero, ze ordutegikin, ez? Ez da hauz hain... baliabide ugari euskara ikasteko. Da gero badakit badazela iniziatiba batzuk eskolan bertan ez, gurasoei zuzendutako ikastaruak eta baino hor askotan ez dia osatzen taldiak eta ez da erreza.
Ez, Erraza. erraza ez da. Eta gero hor badau beste gauza bat ez dana laguntzen, dala mito bat, niretako mito bada, Euskara ikastia oso zaila dela. Eta ez dakizeatik Euskaldunek ere esaten dute, ez? Como, ez que Euskara ikastia oso zaila da, ez? Osea, como prestigio emango balio bezala, ez? Eta ez, osea, ez dakit, Japoniarra errezagoa da, pues, zure hizkuntza ere, ez? Zein da barkatu ez da. Wolof. Eta zer amaren hizkuntza. Claro, eta, hitzak, alfabetua ez da bera. Ez dauka, ez. Hori da. Claro. Eta gero fonetik aldetik ere desberdin izango da, ez? Bai. Hori da. Orduan, berez, zentzu horretan, gaztelanetik gatozenok errezagoa dauko Euskara ikastea Wolof baino. Edo arabiarra baino, edo txino baino. Bai, ez? hori bai. Osea, hitzak, berez irakurri geike, naiz eta ez errez ulertu. Hori bai. Ez? Osea, alfabetua bera dalako. Osea, ez dakit, hori ez mito horrek ez da laguntzen. Bai, da hori Euskal Kixen hori hor dagoela, ez? Euskal Kixana? Bai, igual hori Bergaran, mamadu adibidez Bergaran moldatzen da, baina igual gero Donostira doia, eta igual Euskara Batuakin hor ja, orduan horbe... Bueno, gisa da. Zailtasun extra hori, ez? Baina suposatzen dut hizkuntza guztiekin berdin egongo diela variazinuak, bai. Igual Dakarren, ala San Luisen ez da berdin. Bizberdina da, bai. Claro, txinoan dau, txino mandarin eta gero regio bankoitziak badauka beria eta oso ezberdina da. Hori, bai, esfortzua da. Eta, esfortzu hori ondo dago, zuei bai erkonozitzia eta animoak ematia, baina igual nik uste dut horbe, zuk esan dozu askotan, eta gertu jatzu anekdota txikixak, ez? Igual lehengo tratua sakarra izan eta gazteleraz, ez? Eta zuk euskeraz erantzutian pertsona horrek aldatu, ez? Gertu jatzu eskolan, hospitalian behin bepasau jatzun, ez? Maskarilla astu jatzula, eta oso sakarriz egin zotzula, eta zuk euskera... Horren aldaketa hori ez dakit, ez? Gazteleraz, euskeraz dakixen migrante batek tratu okerra hua merezi da, hori nik uste euskal gizarteak planteatzeko galdera badala, ez? Baina, nik alde bat, nik usalut normala da, ez? Hemen bizika Euskal Herrian, eta euskari euskuntzara euskerak. Eta hemen bizika, ez? Oseak, alde baten normala da, ez? Ikasten izkun hori, que gauza asko da, zure propia entre ez, para normala da. Itzegin eta hori, nik uste dut beto ikasten nik ulertzen dut, euskara ikastia garrantzitsua dala, eta gonbidatzia euskara ikastera, eta arreza bai. Baina jarrera hori, zuk esaten dozuna, ez? Tratu ezberdina jasotzia euskara jakiten bozu ero, ez? Hori rasismoa da, nire ustez. Ze gainera, guk bai jasotzen dugu tratu hori, baina frantzez batek, aleman batek ez du jasoko tratu hori. Eta ez aleman bati, ez frantzez bati, ero ez dakize beste, ez gake besta, eskatuko euskara ikastia guri eskatzen diguten bezala. Bai, horre Espainian, Kostaldian eta Mallorcan eta Valentzian eta hor bizidia, ez dakit aleman asko eta dauken etxiak, eta dauke hausuak eta dana, alemanena, inglesena, eta bizidia inglesez eta alemanez, eta inoketota eskatzen pertsona hori ikastia. Baina nik uste dute Almania gaur egun, o Amerika Estado Batuak, o bezia, lehengo ikasten hizkuntzak eta gero lana topartzea. Lehengo formazioa, euskaltegi bezala, lehengo ikasten hizkuntza... Beste herrialdetan? Bai, Almania bai. Hori bai, normala da. Hori normala da. Bueno, bai eta ez, diferentzia nahi duguna esan da, estatu mailan bizideala jendiak inglesez, alemanez, eta pertsona horiei jakue exigitzen estatuko hizkuntza ikastia. Presiño hori ez, baina adibidez Senegaldar badatorrona,
eta derrigortuta dago, bai, bueno, Espainian gaztelera, Euskal Herrian euskeraz, osea, exigentzia hori, osea, etortzen bada pertsona dirudun bat, lagakotze bizitzen, nahi deben hizkuntza, osea, hori da... Ez jake eskatzen, osea, ni egon nintzen Loramendi elkartian auzoko programa dinamizatzen, eta bertaratzen zienak, zire, bai, kanpotarrak, baino, ez dakite izada beharretan dazenak edo behintzat, egoera ekonomiko apur bat justo daukienak, ez? Osea, enpresetan dabiltzenak ez dira etortzen auzokora, ez? Osea, eta hor, bai, niri pentsetan jatori rasismoa dela, osea, hola da, ez? Ez dakit. Gero be, hori, lehen aipatu duzu, ez? Zabaltzen diren aukera gehiago euskara badaki, osea, euskara jakin da, bai ez dakit. Osea, nik bai sentiruten dut, euskara daki, osea, euskara mintzatzen hasi nintzenetik, herrixan, atxabaltan, jente gehiago agurtzen nau, ez? Eta hori alde batetik pozgarria da, baina bestetik benetan tristau itxen jat, ez? Ze horrek esan nahi dau, gentiak ez da gure ni errekonozirutia, edo ez da gure nirekin harremantzia pertsona nazelako interesgarria izan naizelako, ez? Baizik eta beraien hizkuntza jantzita darama dalako, ez? Eta ez dakit hori ez ja guztetan, horrekin bizi naiz, baina... Guztiz, baina, bueno. Bai, eta gero be, justo nahi guztu jaten asko UESiko jardunaldixan egon zinaten bisok, eta zube momentu baten esan zinuan, ez? Bai, eskatzen dozkuzue euskeraz ikastea, baina gero gure eskubidien alde ez dago inor, gu bakarri gaude, ez? Eta hori be... Eta hemen, ze komidate zelanda... Eta erantzun, kalderia. Bai, entzun dago hori, bai, askotan gauzak hola, da, ez? Jentean nahi dugu, ikasten euskerak beti hola, ez? Zaragatik imigrantian ez da ikasin euskerak, baina ez da bakarik hori, ez? Gaur egunia nik, hogei urtean noia hemen. Nere herri bizitzan hemen egon naiz. Ia ni sentitzen dau parte alde baten, ni euskalduna naiz. Baina ez dauka berdin aukera jentia baten bizita hemen ez dauka aukera berdinak, ez? Porque trato ez da berdinak. Erin, erestat da gauzak oso rasismoa da. Ez? Baina, ni gustarut poliki, gauzak doia aldatzen. Gaur egun zure semia hemen jaio da, euskalduna da, baina bebai bera ama Mexikoa da. Osea, que sentitzen bi parte ez. Angoa naiz, baina bebai amengoa naiz. Amengoa naiz, baina zera problema gaur egun ez. Porque ez da hartu beran parte amen total. Ez dauka ez, gau nire semialaba, dauka edikazion bergaran zare, o gure herian zare. Baina, igual arretxabeleta juntza, dauka zubeze trato dizberdinak, ez? Igual gure heria, jente dana zen da horrek. Baina, kanpora, ela da. Nik ustatut, momentua da, urrua da, danak, konsientziak, guk, amengoa. Bai, ni ikusten dut igual migratzaile gaur egun dagoen sistema rasista honetan ez, gauza asko hemen inbehar izan dutzela, bueno, ez daukelako besteik ez, baina gisa da edokatela esperantza bat ez, seme alaben ganbe bai ez, gian ja ez debela onartuko gauza asko ez. Osa, ez dakizela esan, ez dakit. Igual resistenzia, migrante batek resistenzia oso garatuta dauka, etorri behar izan da, 1000 frentei aurrein, eta beste, eta
Eta askotan igual gauza asko be pasau, ez? Ni mamadukin askotan, eta hau, eta beste, eta bueno, horrek ez dauka important, ez dakit, ja, hainbeste bizi izan daben karga horrekin ez, baina igual gure semela bai hemen jaiota, ja, oso argi dauke, zeintzuk zemarko zian eren eskubideak, ez? Orduanik, uste dut, ondoren gubeak be bai, borroka antirrazistan bebe, aukela hor, bai, beste ibilbide bat alduko debela, ez? Be badabizte, batzuk aktivistak eta hor afrodescendiente eta beste hor badabizte hor topera sarietan, ez? Eta behar da, oingo diskurtsoa rasistek gero eta zabalkunde ondixo ari egote, oza, pasada bada. Nizatu oztanak ja, arrasakeria ez dagoela, eta badago jende hondika esaten dutzula, da, bakarrik sartzen basa, edozein berri dagoela online, berdin jate diario basko, ez dakit edozein, Gipuzkoan, beste tal, beratzen mozu iruzkinak, beldurgarrixa da. Eta azken eratu zu, iruzkin, online daren iruzkina, baina horren atzetik pertsona dare, seguramente gure bizilagunak izan aldien asko, ez? Eta benetan hor, badago borroka bat, hor kotxean betorri gaez, berbetan, elkarteak, zuek elkarte bat aukido zu, ez? Eta gisa da, elkarteak, daukala beren nekia goia, zenbat urte goia elkarteak, malabost urte, ez? Eta ikusten za, mano a mano gabizela beti, ez? Eta falta jatzu, beste batzuk horbe engantzatzia. Ulertzen dugu bebai, igual beste batzun egoeria ez dela, aukela beste ardura batzuk, etxi alokatzeko, lan bat topatzeko, mila asunto aukela ez, baina eta askotan elkartietan be bakarrik sentitzen za, ezuek be aukido zu elkarte bat. Bai, atxabaltan eukiko hauen elkarte bat ze ailegatu ginenian, oza, ailegatu nintzenian, topoin hauen beste bi etorkinekin, bat Perutik zetorren, beste bat Marruekosetik, eta 3 emakumeok elkartu ginen, zaten etorri ginen hemen geratzeko, baina badirudi hemen gentiak ez da gure, ez, gu hemen gelditzia. Orduan buratu jaku itxiarelengo, karo, gu irurok, egoera sozioekonomiko nahiko lasaia geukan, ez? Orduan, bururatu jaku itxia aldizkari bat hemen gaude deitzen zana, eta 5 hizkuntzetan edolan, eta gure esmoa zan erakustia, gentiak bertakuek ez, hartzia aldizkaria eta balzabaltzia, eta zehatik txino, zehatik arabiarra, ez? Hemen bizigarelako, eta gu be gure dugu, edukisak gure ama hizkuntzan. Hori alde batetik eta bestetik, oso argi daukot nik, eta nik uste dut danok ez, gure ama hizkuntzan jasotzen bou mezu bat, gainera gure herritik urrun gazenien, aigatzen jatzu mezu hori barruraino. Da, betik jatzen dute adibide, zu Japonen zaz, ez? Igual ja 3 urte. Eta kontekstu horretan, euskara ezerrez. Eta bapatean, lurrean ikusten dozu euskarazko iragarkei bat, dala de autolavados edo. Hartuko zu, ez autolavados dalako, ezke euskarako hitzak dazelako, ez? Eta ordun, nik pentsatzen nauen, gu pentsatzen gauen, txinatarrak hartzen badau aldizkaria eta irakurtzen badau, Zede Montredan, la fiesta de la castaña, eskolan itxen dana, ez? Urtero, baina txinoz, mandarin irakurtzen badau, irakurriko dau, ulertuko dau, eta gozatu ingo dau, ez? Horren parte sentiduko da, ez? Hori da. Eta euskaldun batek irakurtzia, euskaraz, zeda el año nuevo chino be, bestera baten sartuko jakon, ez? Orduan, hortik. Eta hortik hasita, gero konturatu ginen, gure zakua, gure kolektibua, etorkinok ez, nahiko anitza zala. Etzan, hain homogenio gu pentsatzen gauen bezala, oso heterogenioa da, ez? Eta hor, sortu zen, ideia, elkarte bat sortziana.
sortu gauen guazia gara elkartia, eta, egon ginen 12-13 urte. Urre gara. Hor, bai, ingauen hortua, joskintza, piñatak, jaixak, eta... Ana Retxabreta berran, bai. Atxabaltan bertan, bai. Zeran doke izena, Guaziak gara. Ziak gara. Bai. Azkenien danok daukogulako potentzial bat, ez? Eta hortik. Zoritxarrez, iaz hartu gauen erabakisa, ja bertan bera iztia, ze azken finean oso zuk esaten dozun moruan, ez? Oso nekagarria da, egiten dugun lana, babes ekonomiko gabe, batez be guri nekatu gaituena izan zen batez be hori, ez? Voluntario bezala aritzia, bai da oso esperientzia bezgarria, baina bai dau momentu bat non, badanok behar dugu lan bat, eta elkartea berak hartzen badau dimentsio bat, behar dau teknikari bat, eta behar dau finantziazio bat. Eta gure elkartiak, urte hoietan ez dau jaso ganorazko babes bat. Bai, babes puntualak edo oso, eta nekatu ingare. Me gustó oso importantzia da, porque ez ga hangoa, eta han kanpotarra sentitzen gu, eta, hemen bebai kanpotarra sentitzen gu, baina hemen biziga. Importantzia gauza horrek ez, elkarte bat, olako gauzak zer, oso importantzia da. Bai, hor, gero, nik ikusten dutena, edo azkenengo reflexioa egin nauenanik, oso gogorra izan zen, eta nola baita apurtu nauen zerbait ez, konturatzia, jente askorentzako eta erakundeentzako gure elkartea eta gu ez gara ez pertsona, como lehengo kapa ez, edo bigarrenian emakumeak. Ez gara ez bata, ez bestia. Gare etorkinak. Orduan guri dagokion lekutik eta guri dagokion poltsitik atara behar da dirua gure gauzak itxeko, ez? Ze daz fondo batzuk, pertsonen dako, beste fondo batzuk emakumen dako, ez? Eta hemen, nolabait movimentu feministakin nahiko mindutan hau ze azken finean gu sentiruten gauen parte movimentu horrena, ez? Baina beti izan gare nolabait, baino ez. Etorri parte hartzera, la foto, ez? Baina ez zuek zarete, daukozue beste beharrak, beste zea, eta bueno, pues... Objetivo puede que tener, ¿no? Zer. Bai, esaten da bena da igual hemengo pertsonekin biltzen zanean, ez? Badiez, feminismoan, ez? Igual feminismo txurixa dauzkan helburuak ez diela, migrante emakume baten dauzkan batzuk igual bai, eta asko bai, baina gero aldata beste batzuk, ez? Orduan igual zaila dela, movimentu feminista txurixak kontuan hartzea beraien abotza, eta ez bakarrik kontuan hartzearen abotza. Horren alde be lan itxia, ez? Igual ez dara, eren lehentasunez barne. Claro, eta gainera, hori, badakit migratzaian azela, badakit etorkina nazela, baina emakumea naiz, eta nire bizitzan, eta nire egunerokotasunean, ez nabil berbaitzen edo bakarri pentsetan, migratzaile naiz. Ez, emakume bat eta pertsona bat bezala, pentsetan dut eta daukot beste ardura zuek bezala. Ez, partekatzen ditugula. Nik uste dut, gehiago daukogula eman komunian, bere izeketak baino. Eta, hori, eta gure elkartian, bai elkartzen ginen, eta hori kostau jaku asko, zehaziera baten, bai etortzen, bertaratzen zienak, batez bezien etorkinak, eta orduan guk esaten gauen,
Claro, integrazioaren alde eta hau, baina gurekin, osea, ezin da. Eso da importantea da, la espazio horrek be bai migrantien artian, osea, azkenean, ni empatiza baldot beste, baina azkenean pertsona txuri bat naiz, ez? Orduan ikustot espazioak be bai, pertsona migrantiak biltzeko eta beraien artean be bai ekiteko horrek be arnasgune badala, ez? Pertsona askontza eta biharrezkoa dala. Bestela baskotan ukartzen dugu labatuta eta askotan be ematen dutzu, ez? Atoran gube bergara saiatzen ga, ez? Taldetxuak sortzen, kulturarteko taldiak, beste itxeko ekintzak, eta askotan, Eli talde goz, jarri zuk taldean, ez? Eli, izan zu, oso ideia hona da, eta beste, igual hartzia erak be, ez dakizela esan, nik aukeratu gabe bai batzutan igual, lidergo hori tokatzen jatzula eramatea taztozun nahi, ez? Alburua da beste bat, ez? Erak espazioa sortzia eta erak saiatzia eta erek tal, baina hori, botz hori altzatzia, ez? Hori da... Konpartitzen ireak eta... Bai, ulertzen dut, bai. Eta badakit espazio migratuak ez mixtuak badazela, ez? Baina, gu... Zieran bai hiru etorkin ginen, baina gero elkartia erregistratzerakoan 6 pertsona ginen eta hiru baziren bertakoak eta gaur arte, ez? Gu bai elkarte moruan jaio ginen intentzio horrekin, espazio nolabait komunitario ero bai. Bai. Bueno, Paloma, hola, amaierako mezu bat bez nahiko zeinu nola dierazi guztakitzara txabaletarrei, o debagoien derrei, o orokorrian nahiko zeinuke hola izteko. Buah, zezaia. Ja, bai. Geugu Paloma, danak ezin da berakin urdu herri. Paloma lauka gauza asko. Es que ordu erdi esan zenuenean, dije, txabari, con la incontinencia verbal que tengo. Laukazu consejo bat ikastolak, o ez dakitzer, o edikazion, o erako gauza, que ez zaila da, zu idea fia bat. Nik daukotena eta beti azarretzen azenien eta aranoia berriro be, da maitasuna. Hizkuntzak maitatu behar ditugu. Maitatu. Baina lehengo zure ama hizkuntza. Eta gero bestiak. Eta itxi maitatzen bestiak bere ama hizkuntza, eta hortik etorriko da gero euskarari maitasuna be bai. Oso ondo, oso politxa. Eskerrik asko. Zuei. Horren gorarte. Eskerrik asko, Paloma.